Grabazioaren azken xedean, ikusentzunezko ulergarri bat osatzeko balioko duten planoak grabatzea da. Hori dela eta arreta haundiz jardun behar dugu grabazio garaian. Jarraian, grabazio bat egiterakoan kontuan ezan behar diren oinarrizko hainbat arau ikasiko ditugu. Ikus ditzagun. Kamera mugitzea eskatzen duen plano bat grabatu aurretik, komenida planoaren azken irudia zein izan behar duen jakitea. Beraz, aktoreekin saioak egitean azken irudi horrek zer erakusten duen gogoratzea komenida. Horrela, grabatzerakoan mugimendua non bukatu behar dugun jakingo dugu eta ez gara ez pasatuko, ez labur geldituko. Arraldi bakoitza, klaketako datuak ozenki ahoskatuz hasiko dugu, eta ez dugu moztuko, zuzendariak agindu arte. Bideokameraren mugimendu guztiak, zumak, trabelinak, garabiak, plano finko batez bukatu behar ditugu. Horrela, muntaian lagungarri izango zaizkigun bi plano finko izango ditugu, mugimenduaren hasierakoa eta bukaerakoa. Izan ere, gerta daiteke, Alde batera doan mugimendu bat beste aldera doan beste mugimendu batekin lotu beharra izatea eta horrek efektu itxusia egiten du. Hori ekiditeko aurreko planoaren bukaera edo ondorengoaren hasiera segundo gutxi batzuk geldirik edukitzea aski izaten da. Grabatzerakoan bideokameraren kanpoaldeko argitxoak amatatuta edukitzea komeni da ez daitezen isla gainazal diztiratzuetan. Bestela, grabatutako irudian ager daitezke, eta planoa izorratu edo muntaia zaildu. Arraldi bat errepikatzeko, etzaio zue inoiz eragin atzera bideo zintari haren gainean grabatzeko. Ongi dagoen beste plano bat, onda baitezak kamera operadoreak grabazioak bi begiak irekita egin behar ditu. Eskuineko begiarekin ikusgailuaren bitartez koadroan dagoen irudia ikusiko du eta bestearekin inguruan mugitzen dena. Hasieran zaila da bi eremuak behar bezala ikustea, baina ohitura hartu bezain laster lan egiteko modu horrek eskaintzen dituen abantailez ohartuko da. kamera operadoreak egin behar duen lanetako bat, fokatze puntua ahalik eta azkarren egiaztatzea da. Fokatze puntua pertsonaia nagusiaren aurpegian dagoela egiaztatzeko, fokatze ustaia alde batera eta bestera biratuko du poliki-poliki. Orduan, urrutiko objektuak pertsonaia baino garbiago ikusten baditu, fokatze puntua haren atzean dagoela esan nahi du. Aldiz, pertsonaia nagusiaren irudia bera bada gaizki fokatuta ikusten duena, fokatze puntua haren aurrean dagoela esan nahi du. Ikusentzunezkoa grabatu ondoren egindako lan guztia hiru tokitan agertzen da. Grabazioko idazkariaren paperetan irudiak dituen euskarri magnetikoan eta soinuak dituen euskarrian. Hori irudiak eta soinuak jasotzeko euskarri bana erabili baldin badugu, noski. Grabazioak irauten duen bitartean, grabazioko idazkariak grabatzen diren arraldi guztietako datuak jasotzen ditu bere denbora horrietan. Haietan, klaketan adierazten dena biltzen du. Ezenaren zenbakia, planoaren zenbakia, arraldiaren zenbakia, hori ez gain, arraldi bakoitzaren hasierako eta bukaerako denborak eta arraldi horiek jaso dituen euskarri magnetikoaren kodea edo zenbakia ere, denbora horrietan jasoko ditu. Kamera operadorearen laguntzaileak euskarri magnetiko bakoitzaren karkasa zenbaki edo kode batez markatu behar du. Esaterako, ikusten ari zareten bideoseriaren izenburua bideokamera eta argiztatzeko tresneria denez, haren kodea izan daiteke BK bat, BK bi eta abar, bideo eta kamera hitzen lehen izkiak erabiliz, edo KT bat, KT bi eta abar, kamera eta tresneria hitzetan oinarrituz. Soinua beste euskarri magnetiko batean grabatu badugu, soinu ez arduratzen denak markatuko ditu bere grabazioak kode batez. Planuaren txat, kuadro bat aukeratzen dugunean, dekoratuaren alderdi batzuk kanpo gelditzen dira, ez dira ikusiko. Baina kuadroan hartutako guztia ongi ikusiko alda. Izan ere, etxeetako telebista guztiek ez dituzte iristen zaizkien irudiak berdin erreproduzitzen. Batzuek beste batzuek baino gehiago ebakitzen dituzte irudien ertzak. Koadroan hartu behar ditugun elementu garrantzitsuak edo zein telebistatan ager daitezen segurtasun eremua deritzon koadroaren barruan kokatu behar dira. Horrela bada, antzezpen dramatiko bat grabatzerakoan pertsonaiak eta ekintzetan parte hartzen duten elementuak ekintzaren segurtasun eremua deritzonaren barruan kokatzea komeni da. Segurtasun eremua, koadro osoaren euneko amar txikiagoa da gutxi gora bera. Errotuluak edo izenburu idatziak errotuluentzako segurtasun eremua deritzonaren barruan kokatu behar dira. Errotuluen segurtasun eremua, kuadro osoaren euneko hogei txikiagoa da gutxi gora bera. Grafiko, txartel eta mapak bezalako informazio elementuak ikuslea kontuan hartuta grabatu behar dira, argi eta garbi, alegia. Eman nahi den informazioa garrantzitsua bada, dokumental tekniko batean instalazio baten planoak izan ohi duena esaterako, bideokamera planoaren aurrez aurre kokatu behar da. Planoa ongi orekaturik egon behar du, eta argiek planoaren alde guztiak berdintsu argiztatu behar dituzte. Edo zein modutan, planoaren alderik garrantzitsuena kuadroaren erdian kokatu behar da, ekintzaren segurtasun eremuaren barruan.